Tari Etxegaray Turrillas! Eskerrik asko. Bueno, a ber, bazenik iten agurritza latinetik hartu genuela Euskaldunok duela 2000 urte baino gehiago? Bai, auguri hitzatik dator. Eta ordutik euskeraz gehien erabiltzen den hitza da. Bueno, iaia guztiok eta iaia egunero erabiltzen dugulako, ez? Baina hitz honek badu bere enjundia, ez? Ken Saspik adibidez esaten zuen bezala. Agur esatean, ez dela erresa. Gero, badago beste agur esateko modu bat, ez? Adibidez, Eskixuk esaten zuen bezala. Agur betirako. Agur esateko 1000 modu desberdin daude. Batzuk pena ematen digute, ez? Agur, maitia itzuli laiztar. Beste batzuk, mina, barruan. Agur, amama, bidaion. Gero badaude beste batzuk, sin maz, ez? Agur! A ber, ez dakizu ondo orden, ez? Baina zuk badazpada agurtu egiten diozu, ze agurtzea debalde da, bale? Baina, beste askotan, benetan esan nahi duguna estaltzeko erabiltzen dugu agurra, ez? Mezu subliminal baten moduan adibidez. Agurre, Honekin benetan esan nahi duguna da osorik jango zintudan. Baina ez dugu esaten eta agur horren barruan konprimitzen dugu. Eta gero badago beste bat adibidez. Ala venga, bai, agur! Subtextoa argia du, ez? Beste hori porkulo hartzea bidaliko zenuke, baina agur horren barruan sartzen dugu. Eta gero beste klasiko bat. Bai, agur ama, baietz. A ber, pesada bada, bale, eta berak badaki. Baina zuk ez diozu esaten eta modu subliminal hontan gogora erazten diozu. Eske, joder, kriston boterea dauka, komunikazioan agurritzak. Gainera, hitz hau erabiltzeko baditugu hainbat lege. Adibidez, begira, duela egun batzuk. Nere semea, ez? 7 kaletatik gindoa zela, gure ondotik pasatzen zaudun municipalei agurre egin zien, superposi, así, porque sí. Eta ni ez dakit ondo zergatik, baina urduritu egin nintzen, eta azaldu nion agur ez diogula edozeini egiten. A ber, egiten diogu agurtzen gaituen norbaiteri, naiz eta ez ezagutu, bada espada, eta holako, baina así, porque sí, ez. Eta berak oso ondo ulertu zuen. Bale, kalean etzaio jendeari agur esaten ez badugu ezagutzen. Baina, hurrengo egunean mendira joan ginen. Eta ni, menditik aurkitzen genuen jende guztia agurtzen junitzen, ez? Talako batean umeak esan zian, joder ama, zenba jende ezagutzen dezun hemen, saldropon! Eta saldu nion, mendian agurtu egiten dela. Naizta jendea ez ezagutu. Eta erantzun ziren, bale, osea, kalean ez, baina mendian bai. Eta erantzun nion, hori da, cariño mio, oso azkarra zara. Bueno, pixka beranduago, parkinerako bidean, kotxe pila bat pasatzen hasi ziren, gure ondotik, eta bera kotxei begira, agur, kotxe guztiei. Eta, karo, kotxekoek begiratzen gintuzten, como diciendo, gaixua ume hori ez, jantioa falta zaio. Eta nik momentu horretan pentsatu nuen jogetari, igual ez da inazkarra, zure txikia. Eta esan nion, cariño, kotxei etzaie agurtzen, bale? Bakarrik oinez doazenei, ados? Eta bera, kokoteraino, eta arrazoi osoarekin esan zean, a ber. Osea, jakin daiteke zeinek asmatu duen kontakeria hau. Ez da hobeto bakoitzak nahi duena egitea, total? Ez badiogu inori minek egiten? Eta arrazoi osoa dauka. Bai, zu bai askarra esan nion, cariño, ke orgullosa. Eta arrazoi osoa zuela konturatu nintzen. Zu bai askarra esan nion. Eske, askotan zentzurik ez duten gauzak onartu eta barneratzen ditugu, ez? Norbaiteko horrela egin behartzela esantzigulako egun batean. Eta kriston kapaziadea dugu, zentzurik ez duten gauzak onartzeko, eta azkenean, begira, zentzugabekeriak egi absoluto batean bilakatzen ditugu. Begira, nik asko ikasi etorren inguruan azken bolada hontan, bai? Batzuk arauak jartzen dituzte, eta guk normaltzat hartu behar ditugu. Baina guzti honen ostean, ikasi dudan benetako gauza bakarra da, korrontearen kontra goazenean ere gauza asko ikasten direla. Bai, batzuetan hanka sartuko duzu, baina bestetan zure teoriari indarra emango diozu.
baina batez ere, zure buruaren jabe izango zara. Moraleja, ez dezala inor zuregatik pentsatu, ez dezala inor zuregatik erabakirik hartu. Beraz, gaur sentitzen dut, baina ez dizuet agurra dantzatuko, ez, gaur gero artea dantzatuko izuet. Venga, ba!